Kaixo, Kaixo, zer moduz? ondo. Nor zara zu, kontatu iguzu pixka bat. Ni Taina naiz, Brasilgoa. 29 urte ditut. Eta erizaintzako laguntzailea eta zerbitzaria naiz. 6 urteko alaba bat, Lucia, eta 4 urteko seme bat, Mateo ditut. 17 urte daramatzat Euskal Herrian bizitzen. Zergatik hasi zinen euskara ikasten? Inguruan guztiz integratua sentitu nahi dudalako. Eta hori nire esku dago. Ze ondo. Zer ekarpen egin dizu euskarak? Guztiekin ulertu eta komunikatzeko gai izatea, ezta? bai. Norekin hitz egiten duzu euskaraz? Esparru guztietan hitz egin nahi dut euskaraz. Eta batez ere nire seme alabakin eta laneran. Oso ondo. Bueno, eskerrik asko Taina, etortzeagatik eta zure bizitza kontatzeagatik. Ezerragatik. Hala ba. Eskerrik asko.